Guztioi eta eskerrik asko etortzeagatik. Saioa 50 minutukoa izango da eta gero 10 minutuko tarte bat zabalduko dugu zuen itaunak eta jasotzeko eta alizan eskero, behar bezala erantzuna alizateko. Gaurko gaia irakurtzeari utzi diogu, Euskaldera horri erantzunaian bildu dira hemen nirekin, Miren Bilelabeitia eta Patxi Zubizarreta idazleak. Bilboko Bidebarrieta Kulturguneak antolatutako eztabaidak literaturarekin 21. mendean izeneko zikloaren barruan. Oraingo honetan, puri-purian dabilen gai bati buruz hitz egingo dugu. Ia irakurtzen ote dugun, ia gero eta gutxiago irakurtzen ote dugun, edo ia irakurketa horri benetan edo betiko utzi diogun. Galdera horixe izango da, irakurtzeari utzi diogu, zentzuk izan daitezke arrazoiak, denbora gutxi, pantailak, teknologia berriak etorri dira gure bizitzara, eta modu hipnotiko batean harrapatu dute gure atentzioa, eta batzutan liburutara jo beharrean kontu efimeroetara jotzen dugu. Agian berehalakotasunaren atzetik ibiltzen gara beti, esan dudan bezala gauza efimeroen bila, eta liburu bat hartzeak ez digu ematen horren besteko plazerrik edo. Honetaz berbaiteko, esan dizudan bezala, gurekin daukagu Miren Bilelabeitia, Euskal Filologian lizentziatua, Euskal Filologian lizentziatua, filologok dugun bokazio estraño hori, batzuk salto mate dute idazletzara eta eskertzekoa da, ezta? Gazteen artean irakurketa eta literaturaren kultura sustatzeko hainbat lan eta hausnarketa burutu ditu Mirenek, eta, pasaren urtean, 22an, norberak maite duena hitza gogoan irakurketa biziz izeneko liburua plazaratu zuen, Pamiela argitaletxeak plazaratu zuen, eta lan horrek merezi izan zuen Euskara literatura sarietako Euskarako saiakera saria. Harrezkero makina bat elkarrizketa eta liburu horren zantzu horrekin ibilizara jota fuego. Nolako harrera izan du liburuak zure kutxunen artean, edo ikasleen artean, edo zure zirkulo hurbilen artean? Oso, nik eneban itxaroten olakorik. Lehenengo eneban itxaroten argitaratzeripez. Eta ja argitaratu zanean eta porrot eskandalosoa esenean izan argitaletxearen txat, nire posik. Baina konturatu nintzen martxorako, saiakera bat izateko, hainbat saldu zala, gero jenteak esate ostan batzutan, irakurri dut zurea, edo ez dut irakurri ondino, baina interesa daukat, edo, beste batzuk oso ondo irakurri ebela, asko gustatu jakela. Da, egia esan, liburu honek postasun handiek emondostaz. Eta gero ja, esaustenean finalista zagoz, Euskadi Sarietarako koparako, ja, eneban itxaroten. Gertatzen dena da, dakizunean finalista zauzela, 4 hilabete eta bada, eta espada. Izango balitz, ez da, izango balitz. Izango balitz, eta zelako puntazo, eta bar, Zorionak, eskuratu duzulako, zorionak. Da, ikasle askok irakurri dabe, lankidek, lagunek, jenteak gauza ederrak esan dauztaz liburuari buruz. Bere bidea egiten ari da. Eskertzekoa da. Bere bidea egiten ari da liburuak. Bai, baten batek ere igual ez dago hain eritzi hona aukiko, baina niri behintzet ez duzta esan. Gurekin batera ere badaukagu Patxi Zubizarreta, esan dugun bezala filologian lizentziatu ere, eta 20-ren bat lan plazaratuta dituzu? Idazle porrokatu denetako bat, produktiboetenetako bat, batez ere, esan dezakegu aurre eta gazte literaturan aditua, benetan aditua. Bere lanetan beti gai desberdinak izaten ditu, realismo fantastikoa, zientzia fikzioa, bidaia liburuak ere idatzi ditu, familia gaia, migrazioa,
nola ez amodioa, edo kulturaniztasuna ere landu izan dituzu lan interesgarri horietan. Eta hoiei esker, bueno, pues, Mikel Zarate aur literaturako saria, Zarauztzeko Lizardi saria ere eskuratu duzu, Gastiz udaleko itzulpen saria, Agustin Zubikarai saria, Euskadi saria, 4 aldiz uste dut? Bost. Bost. Barkatu. Eta bueno, bere azken, ez azkena, baina azkenetariko bat, Zerria lana izan da, eta Zerria lanak irabazi zuen Lizardi saria Zarautzen, gero Euskadi saria irabazi zenuen horrekin, eta gero Espainiako aur eta gazte literatur sari nazionala ere eman zioten joan den urtean. Sari askoren jabe bazara. Baina inon irakurri dut, desubikatu egiten zaituztela sari horiek. Bai, oraindik ere gehiago dira irabazi ez ditudanak. Ze prentsan agertzen dira irabazten dituzunak, ezta? Bueno, zer baino lehen arratsaldeon eta eskerrik asko. Oso oroitzapen goxoa ditut toki honetan eta plazer handia da literaturaz hitz egitera etortzea. Bai, desubikatu egia da. Nire egunerokotasuna da gaur lenteja jarri, liburutegira joan eta berogailo horrezten dut, ze gure bizimodu petralarekin ezin gara bizi liburuekin, euskerazko liburuekin are gutxiago. Orduan, bai, elkarrizketa asko eta nire buruarekin aspertuta bukatu dut. Ze azkenean nire diskursoa apala da, nire lana liburuak idaztea da, ezta. Ez naiz teorikoa, ezta. Bai, hausnartzen dute literaturaz, baina nire lana emozionatzea da, ezta. Kalean ikusitako estena batekin eta gero zerbait kontatzea horretaz. Bai, baina ari naiz nire onera etortzen. Beraz, bai, denbora tarte bat hartu omen duzu pixka lasaitzeko eta deskonektatzeko. Bai, bitxia izan zen, Triestera, Udinera joan nintzen filologoa izanik, oso penatuta geratu nintzen, badelako, ez da euskara bezalako hizkuntza, Friulera, hizkuntza 700.000 biztanlek egiten dute Veneziatik gora, irratia dute eta oso apal dabiltza. Eta gonbidatu ninduten Miangolarra, Bizkaiko familia bati buruz hitz egitera, indianoak eta hasi nintzen, nun eta Italian hasi nintzen nire onera etortzen. Perspektiba eman zidan eta, bueno, lasaiago hiltzeko. Ondo. Bueno, irakurtzeari buruz idazleak zarete, baina idazleak baino gehiago irakurleak zarete, zein gailenduko luke zuen nortasunean? Ni irakurlean naz. Irakurlean nazelako idazten dut. Ez dut nire burua teoriko moduan konsideratzen. Bueno, liburuan bere jartzen dut, ezta? Askotan esaten eustiela familian edo lagunek edo... Segaitik ez dozu idazten, egiten dozu zan solasaldi buruz, eta ikaslekin egiten dozu horrei buruz, eta holanda. Nik beti pentsatzen eban, zer idatziko, badago Paulo Freire bat, edo Ramon Fletxa bat, edo ez dakit, edo Jose Antonio Marina, edo jente asko irakurketari buruz idatzi dagoen, anuntzio hor, dine humanidadei buruz. Nik zer esan daiket, ez? Eta, bueno, halako baten, nik uste dute, ataran ebala liburu bat, bueno, jartzun handirik zeban auki ikasleekin, ikasleen aitita mamen oroitzapena gerra zibilei buruz eta holako relatoekin zuk ezagutzen duzu. Bai. Eta hori atarata gero gelditu jatan holako utxune baten moduen, ez da? Eta pentsanean, bueno, igual beste zeo zer egin daiket, asko idatzi da irakurketari buruz eta literatura eta humanidadei buruz, baina gitxitan jarri da ikasle edo irakurle gazteen ikuspegie. Eta igual hori da nik egin nahi heldodan ekarpena, ez da? Zorionez banituen olako tertulia batzuk grabatuta, eta orduen tresna hori bere maneukan eskura. Hau da, esateko modua edo idazteko modua eurek benetan esaten ebena, eta ez nik gogoratzen ebana. Ez berregindako oroitzapen bat, baizik eta eurek benetan esaten ebena, ez da?
Ze gero jente askok esaten dago adibidez, hori zuk dinozu hori esan da bela, baina, bueno, benetan, hain politio zeon, esango, ez, behitu, grabatuta dago, bai, hitzez hitz hartuta Probak dago. ditut. Frogak ditut, bai, frogak ditut, eta batez ere aukeratu ditut, frogatu ditzakedan iritzi horrek, ez? Iritzi aukeratuak, baina gainera frogatu daitezkenak. Beste batzutan, ez ziren grabatu, zoritxarrez, eta, bakarrik esaten dut, ez dut ondo gogoratzen, baina hemendik eta joan zan. Nire iritzia uste dut dela. Da, nik uste dut hor, askotan hitz egiten dugu gazteek zer eta zelan irakurtzen daben, ez da bela irakurtzen, eta bar, baina ez dugu kontutan hartzen eurek esaten dabena. Eurek hor dauken ekarpena. Eta nik uste dut oso ekarpen honak direla, eta oso baliagarriak. Gazte mundu horretaz gero harituko. Bai, gehiago, apur bat gehiago begiratu beharko geuzki. Baina galdera zen irakurlea goazara idazlea baino. Bai. Bai. Irakurriko espanauen idatziko. Sirijus bezek ere esaten da. Bera idazlea dala, baina batez be ezin izango leukela bizi irakurlari. Zure buru orduan irakurletzat daukazu. Bai. Baita nik ere. Bai. Asko jota orduta erdi edo idazten dut egunean. Asko jota. Gabriel García Márquezek esaten zuen buru belarri zabiltzanean zure poemarekin, zure testuarekin, hobe duzula ustea. Errezegi sortzen duzunean, hobe duzula hurrengo egunera arte ustea. Liburutegian nik bi ordu pasatzen ditut irakurtzen, azpimarratzen. Hiztegia berasten eta gero lapurtzen. Ideia, sinonimo, espresio. Azkena, Arantxa Urrutabizkaiarena berandu baino irakurri dut. Eta azken etxea. Eta handik ere, hainbat espresio, konparazio, irakurketa irutu zait oso femeninoa, konparazioak egiteko modua, ezta? Orain atxagarenarekin nabil eta oso desberdin. Arantxarena irakurrita gero, oso ederra da, nire ustez. Eta baita ere, behar bada jasotzeko liburu batean ahaztuta geratu den pasadizo bat gero zu garatzeko edo, ezta? Baina, noski irakurleago naiz, idazle baino. Hori deformazio profesionala egiten duzu. Hori da. Interesatua da, baina interes oso personala da. Ze literaturak lanpara txiki bat eskintzen digu, ez, bizitzeko. Egun iluna izan da gaurkoa, oso iluna bar polita geratu da, baina iluna barreko argitasun hori du literaturak. Eta hori behar dugu. Eta hasi irakurtzen, benetan irakurle bilakatuta, goratzen zuen noiz, zelan, nola, ze liburu, ze... Txikitatik, aitzitxen ondoan, izeko zaban etxean, gero semeekin, ikasleekin, betidanik. Ze txikitan, telebestarik ez egoan. Orduen, ordu asko pasatzen genduzan, batez bere, neskatoek. Ordu asko pasatzen genduzan irakurtzen. Ni herri batekoa naz, eta nire herrian ez egoan liburu dendarik. Eta liburutegia bere egoan, de aquella manera. Da, lehenengo liburu denda zabaldu zutenean nik 10 urte nituen. Baina nire osabak liburuak erosi ustazan, 11. urte betetzerako Heidi eta Mujercitas, 4 liburu. Da, gero Bruguera editorialekoak, gure ikastetxean, kapila, monjak zeramatzaten, gerra aurretik egin zan ikastetxe bazan, gerra aurrean laikoa zan, baina gerra ostean monjak ekarri bezan, eta baegoan liburutegi bat, monjek kapila bihurtu zutena, baina liburutegi horretan liburuak egozan, eta neguan, baimena mote euskuen, errekreoan, liburutegira joan eta liburuak hartu, eta han Jesukristo handi bat egunkan, gu jesartzen ginen, eta orduan, nik betidanik gogoratzen dut. Lehenengotariko liburu moduan gogoratzen dut 1000 gau eta bat gehiago. Bruguera... ondino etxean dekot hori, eta ikaslei eroaten neutzien, desateko, nik hau irakurri neban,
lehenengoz eta ja marroia dago. Fantasiak bildu zintuen nola bai. Bai. Da gero ikasleekin ere oso ondo irakurri dugu liburu hori, Patxiren bilduma. Patxik egindako. Eta zu, Patxi, goratzen duzu? Bai, antzeko sentipena dauzkat. Batetik idazleak estralurtarrak ziren guretzat, ez da? Irakurtzen genituenak institutoan eta Unamuno, Machado, dena gaztelania zen, telebistarik ez genuen, behar bada horregatik maite genuen apurra, ez da? Eta behar bada etxean, eta oraindik ere gordea daukat, 2 liburu, Historia Sagrada Amarena, Bibliako historia pasarteri politenak, Joseren historia, adibidez, Jakob, nola anaiek hil nahi izan zuten, ez da? Biblia, eta azkenean, nire amak kontatu izan zizkigun historia horiek, ez da? Genoveva de Brabante, versoak ere baziren. Bihotza nola kendu zioten, ez da? Azkenean animali batena eraman zioten erregeari, edo... Bai, historia sagrada, Biblia, ez da, funtsean. Nik 1001 gehiago askoz beranduago deskubritu nuen. Bai, Alibaba, eta ze Ataunen, eraitoneren herrian kontatzen da, Alibaba. Eta abrete sesamo esan beharrean, abrite portas, klis-klas esaten da. Ez dira 40 lapur, baina tradiziozko ipuina erabatekoa. Azkenean, funtsean, gero iritsi naiz ondorio horretara, ez da, ipuinak unibersalak direla, ez da, jantzi batekin edo beste batekin. Eta guk ere ez genuen liburutegirik, beraz, txisteak irakurtzen genituen komikiak, erosten genituen Jabato, Kapitan Trueno, eta astean behin geratzen ginen. Astean behin edo, bi astez behin trukatu egiten genituen. El Guerrero el Antifaz, Flash Gordon. Los 5, dena gaztelaniaz, ez baldin badan meza libururen bat, txiripaz... Ze zarra garen, Bai. Bueno. Nik uste dela dela, prehistoria dirudi, Ja. Batzutan hemen ezat dituzu tituloiek eta jende gutxik ezagutu dituzu. Nik gogoratzen dut, Biblia beranduago irakurri neban, eta irakurri dut pare bat aldiz edolan. Beti historiak. Pilo bat historia dago, novela historikoak, Esterrena, eta horre guztiak novela historikoak dira, poesia danetariko dago, ez? Baina ez egoan bultzatua Biblia irakurtzea. Pizkat, esan komenigarria, guke Biblia irakurtzerik, ze bakotxak bere interpretazioa edo bere erara ulerzitzakeen. Orduan, bizi ginen momentu baten non zensurak indarra handia eukan, eta irakurtzea ez egoan saritua. Da, neskato hau zer raroa da, beti dago irakurtzen, eta Orteizu kalera, eta zeraitxik ez duzu urtetan kalera, eta lagunekaz jolasten, eta orduan, irakurketarena ez egoan txarto berez, baina ondo ez egoan ikusita, eta raroa ginen. Ez dakit, ez egoan sarituta, ez egoan oso ondo onartuta. Orduan, jenteak esaten dagoenean, guk gehiago irakurtzen genuen, noz. Nik uste dut, inoz ez dala horren beste irakurri. Oingo beste inoz ez da irakurri. Eta euskeraz ganera. Orduan, gatoz, ezer irakurtzen ez gendun garai batetatik, edo oso gitxi irakurtzen zala. Nik gogoratzen dut institutuan oso gitxi irakurtzen genduela, oso liburu gitxi agintzen, orduen bere agintzen zian. Baina gitxi, Unamuno, Pérez Galdós eta Barojaren, baina... El árbol de la ciencia. Julio Caro Barojak esaten zuen... Jaun de Alzate. Nola zan, Zalakain Aventurero irakurri behar zutela gazteek eta ez el árbol de la ciencia. Nire semeak ere irakurri zen, hendik ere, eta nik lagundu nion, eta gozatu nuen bigarren aldi honetan. Baina gaur egun euskera, gaztelania, engelesa, filosofiaren artean, batzutan historia eta holan, azkenean ikasleek 12 urtetik 18 urtera, igual urtean 8 liburu irakurtzen da ez. Guk irakurtzen gendu zen horren beste? Bai, gutxiago, zeuronik gutxiago. Orduen, non gelditzen da hori, lehenago gehiago irakurtzen gendu. Bueno, a ver... Gaiari helduko diogu eta horretarako nik datu batzuk emango dizkizuet, pixkat harrigarriak direnak, uste dugunaren kontra. Bai. Adibidez, 2008an, liburu irakurleen 100koak nabarmen egin zuen goratu pandemia garaian izan zela.
Hogeita batean sendotu egin zen joera hori, eta hogeita bian ere gora egin zuen nabarmen. Espainiako datuak, Espainiarren euneko hirurogeita lau, bai, hirurogeita lauk, kasi hirurogeita bost, liburuak irakurtzen dituzte aisialdian, eta euneko hori hirurogeita zeira igotzen da komiekietako irakurleen artean. Nerabeek, helduek baino gehiago irakurtzen dute. 12-18 urte. Bai, 10 eta 18 urte bitarteko adintarteak, batez ere, Espainian konzentratzen du irakurtzeko grina handiena. Eta horren isla da gazte literaturaren fakturazioa. Eta horren goraka da. Eta noski, horrek guztiak gezurtatu egiten ditu gaztirari buruzko estereotipo batzuk. Ohiko erakurleak, batez ere, gutxienez, astean behin liburuak irakurtzen dituztenak euneko 50 baino gorago izaten da. Eta Espainiarren euneko handi batek, kasi 35 batek, ez du inoiz edo ia inoiz irakurtzen, baina euneko hori murriztu egiten da azken 10 urtetan, hau da, gorako egiten du. Eta gero beste datu kurioso bat, aisialdian irakurtzen duten emakumeen eunekoa gizonena baino askoz handiagoa da. Aurreritziak dira, irakurtzeari utzi diogu, zeintzuk izan daitezke arrazoi horiek, edo benetan estereotipo konkretu batzuk sortu ditugu eta ez ditugu apurtu nahi, edo... Patxi? Bai, Juanrak pasatu zigun bere galdetegia eta aurrun apunteak eta badituguan eta hemendik. Nik ez daukat erantzunik, baina aurreko batean aditu bati irakurnion filosofo bati, Iñigo Martínez Peña, uste dut irakaslea dela, eta esaten zuen menpekotasuna leporatzen diegula gaztei, ez da beti pantailari begira, telefonoari begira daudelako, berak erabiltzen zuen patologizatu hitza, ez da? Eta galdu egiten ditugu, hau da, gaixotzat hartzen ditugu gaixo digitalak, ez da? Gu osasuntsuak bagina bezala, eta orduan galtzen dugula solaskidea, ez da? Beraz, ez dakit, nik ulertzen dut irakurtzen dugula gehiago, baina ez zait hori gehiegi interesatzen. Niri interesatzen zaidana da nola irakurtzen dugun, zer irakurtzen dugun, eta zer eragiten digun irakurketa horrek, ez da? Ez dakit, eta hor, gero hitz egingo dugu behar bada, zer gehiago egin daiteke, ez da? Egia da, inoiz baino gehiago irakurtzen dugula, pantailatik eta abar, ez da? Baina, ez dakit, ez naiz baikorregia. Esperientzia propiotik diot, ez da? Nere etxean eta inguruan, behar bada bakanak dira, segurasko hemen zaudeten asko ere, bizi izan duzuen Mirenek esaten zuena, eta nik ere bizi, eta zuk ere bai Juanra, ez da? Behar bada ez da gaurko San Mameseko plazerra, ez da? Ez da Alavesaren kontrako partidua, eta literaturarena lehen esaten nuen bezala iluna barreko argi txiki hori da. Eta bizitzen laguntzen diguna batzuei. Eta ez da ezer gertatzen batzuei gustatzen ez bazaie. Nahiago badute San Mameseko foko handi hori, ez da? Edo bekeko altaboz handi hori, ez? Gurea txikiagoa da. Batzuetan, betetzen da, gogoratzen naiz hemen nola etorri ginen Jose Saramago etorri zenean, ez da? Novela bat euskaraz argitaratua zuen, Jon Alonsok, ez da? Eta festa bat zen literatura, ez da? Eta jendetza bildu zen. Baina gurea gehiago, Bibliara itzulita katakunbekin lotuta dago gehiago, ez da? Irakurle klubak nik halaxe ulertzen ditut. Kristau zaharrak bezala, lehoietara botatzen zituzten, ez da? Eta gurea txikiagoa da, eta horrek ere badu bere xarma. Baina salbatu beharrekoa, edo... Salbatu beharrekoa? Bai, esan nahi dute, liburu denda handietara joaten zarenean ematen du oso gauza, batez ere liburu sail, multzo handi horiek ikusten dituzunean, ez da? Baina behar bada hor ez dago literatura, ez da? Ez dago planetan, ez dago. Dago gauza txiki hortan, ez da? Eta hor bilatu beharra dago. Karabana bat da, ez, gurea, irakurle ona, letra zaurituak esaten dute, ez da? Los letraheridos, gustatzen zait espresioa. Orduan bilatzen dugu gure oasia. Eta hori da politena, ez da?
hainbat estilo, hainbat eredu, hainbat genero daude, eta bakoitzak, eta hori da ederrena. Irakaslearen figura hor ulertzen dut nik, edo bibliotekariarena. Momentu batean... Saltzailearena ere, bai. Bai, eta liburu saltzailea. Liburu zaina edo, ez da? Desagertzen ari dana, figura hori, ez da? Gaur egun, liburu denda txikiak Gasteizen behintzat, herrikoia, jakintza, denak desagertu dira. Carlos Mirazazor izango da azkenetariko. Hori da, hori ja liburutegikoa. Bai. Baina libreroa, normalian emakumezkoa izaten zen ura ere. Eta, orduan, markatu, nola ez daukadan erantzunik, inguruka, nahi, oasiaren inguruan. Bai, itzi diogu nolabait, eta zeintzuk izan daitezke zuretzat arrazoiak, hau da. Itzi diogun irakurketari? Bueno, hori izan da galdera, ez da? Itzi diogu... Ez? Nire lagunek irakurtzen dabe, asko irakurtzen dabe. Igual ez literatura deitzen duguna. Baina, bueno, hori beste eztabaida bat izango litzateke. Ez da, zer dan literatura, zer uste dugun literatura dala gaur egun, eta hori beste egun baterako, ze bestela... Claro, literatura irakurtzen ote dugun, edo... Bestsellerrak irakurtzen dira asko, bale. Eta segaitik kejatzen gara. Gutariko asko, igual izan nahi izango genduke olako bestseller idazleak edo famatuak edo, ez dakit. Baina, jente asko, irakurle asko dago, eta, bueno, emakumeak gizonak baino gehiago. Hori da tokatzen zaizu. Datu da. Jarri pilak eta hasi irakurtzen, ez dakit. Olako irakurketa klubetan asko irakurtzen da, eta nik uste dut hor, irakurtzeko jartzen diren liburuak normalean kalidade honekoak izaten dira, apurbete hautatuak. Esaten dugu, ikasleek edo gazteek eske irakurtzen dute olako liburu simpleak. Bueno, hor gagoz gu, ez da. Zer eskaintzen deutzagu? Eskaintzen bautzagu gauza simple bat, bakarrik ulertu aldabena edo bakarrik gustatzen zaiena, osea, bakarrik irakurtzen badozu, gustatzen zaizuna edo ulertzen dozuna, orduan oso gauza mugatua izango da, ezta? Nik hori apurbet artearekin bezala ikusten dut, ez? Nik artearen historia batxileratuan ikasi neban eta oso gitxi. Heldu nintzen nik uste dut, ez dakit, Goiaren gana edo holan, baina Astraxinoa eta Picasso eta horrek, esgenkian zelan begiratu eta zelan ulertu hori. Da askotan gogoratzen dute, Tapies baten aurrean edo Picassoren aurrean edo Miro, da zer deritzozu eta gustatzen zaizu eta esaten ebala, ez dut ulertzen. Orduan, ulermenaren mugatik pasatzen badugu, irakurketa gogoa orduen asko mugatzea izango litzateke. Nik uste dute literaturak lehia bat edo dema bat bere jartzen dauzkula aurrean, da batzutan, igual ez dozu ondo ulertzen poema, irakurri dozun poema hori, baina bertso bat heltzen zaizu, edo bertso batekin gelditzen zara, hor, zintzilik ez da, eskeite. Da horrek ja balio da. Nik askotan esaten neutzien ikaslei, behitu, Labazetaren itxaso horren narru nabarra pantera baten adirudi, bertso horrek ja balio dau Labazetaren zer osoak. Bueno, edo Shakespearen sonetoak, edo Petrarka, bueno, oso ederra dira, igual ez dozu poema osoa ulertzen, baina derrepente lerro batek harrapatu zaitu eta hurrengoan bere jarriko zara. Nire laneko azken urteetan, ja semeak eta nagusiak zirenean, eta ez nindutenean horren beste behar, eguna hasten eban beti irakurtzen etxean. Bigarren kafeagaz. Gitxienez 5 minutu. Poema bat, bale. Eguna hasteko beste modu bazan. Ja, institutora joaten nintzen, beste postasun bategaz. Batzuek yoga egiten dute. Sartu orduko, bronka, eta bale, baina 5 minutu horrek, etxetik urten baino lehenago, horrek ja, baziren ansiolitikoa bat baino, askoz bero, bea. Baina, bueno, askoren ahotan egoten da, teknologiaren agerpen batzutan hipnotiko horrek,
nolabaiteko kaltea ekarri diola Ja, baina- irakurketa prozesuari edo irakurtzen jartze horri, ezta? Baina Edo ezin ez? gara kejeuz, guk oparitzen dizkiegu gure gaztetxoei 10 urterekin mobila. Mhm. Edo gurasoen aizten deutzegu ez Bueno, moia, telebista, mila ez kontu, ezta? dezaten molestatu, gu Mhm. kafe hartzen egon edo lagunekaz, eta bueno, hor mobila eta nik ikusi dodaz batzuk ziletan jesarrita eta eske holan inglesa ikasten dau, ze ikasiko da inglesa horregaz. Ja. Ba, ez gara konturatzen batzutan pantalla horrek direla beste mundu arriskutsu batzuetarako atea eta aurre babesik gabe, ezta? Mhm. Liburu batek ez gaitu eroango. Osea, Orhan Pamuken liburu batek ez gaitu eroango. Olako, ez dakit, toki arriskutsuetara pantailek bezala, ezta? Mhm. Erakargarritasuna bere desberdina da. Egie da. Azken batean irakurtzea oso tresna sofistikatua da. Gure burmuina ez dago prestatuta. Gu jaiotzen garanean gure burmuina prestatuta dago hizkuntza bat lortzeko eta garatzeko, ezta? Baditu nolako aurre prestaketa batzuk. Irakurtzeko ez. Irakurtzea oso zaila da eta irakurtzen ikastea oso zaila da. Neurozientifikoek esaten dabe. Orduan, ikasten dozu irakurtzen bi baliabide nahastuta. Eta burmuinaren bi eremutan dagozen baliabideak. Letrak ikusten dira irudiak balira legez. Orduan, burmuinaren alde bat jartzen da martxan hor. Eta beste alde batetik hori dekodifikatu egiten dozu hizkuntzaren aldetik. Beste aldean dago. Orduan, hor, zuk zenbat eta gehiago irakurri, zure neuronek askoz ere lotura hobeagoak, arinagoak, aberatsagoak egingo dabez. Eta hori entrenamentu bat da. Ez dakit, bizikletan ibiltzea lez, ez da inoz astuten. Ja. Ez, baina, klaro, 20 urte egiten badituzu bizikletan ibili barik, barriro hasten zaranean, igual jauzi egiten zara. Baina, nik uste dute irakurketa den tresna miresgarri hori, ez dakit, landu egin behar da, jarraitu egin behar da horrekin aurrera, ez? Esaten zuten, liburua dela asmakizunik handienetakoa, ezta? Pantalla erortzen baldin bazaigu, bustitzen baldin bazaigu, argia joaten baldin bada, ezin dugu irakurri, ezta? Eta liburua hor dago, ez? Nahikoa da kandela baten argia. Nik uste oroar, aipatzen ari garen honetan badagoela defizit handi bat eta oso xumea, oso laburra da. Hau da, azkarregi bizi gara, pantaiak gora bera, pantaiak ere laguntzen digute, dena momentuan nahi dugu. Eta ez daukagu patxadarik testu bat arretaz irakurtzeko, arreta. Eta irakasle askok ere zuzentzen dituzte idazlanak, nik irakasleak asko maite ditut eta asko miresten ditut, baina askotan zuzentzen dituzte idazlanak haiek idazten ez dutenean. Hau da, egin froga, ja ez dugu idazten, artikulu txiki bat, laburpen txiki bat, eta gauza ederra da. Nik horregatik hasierara itzulita idazketa eta irakurketa oso antzekoa zaizkit niri. Eta uste dut gainera idazketa oso bat datorrela gure bilakaerarekin, ez? Nerabe batentzat bere sekretuak kontatzea Gustavo Martín Garzok esaten zuen, ez? Bizitzan deskubritu behar dugu badirela eguneko berbak eta gauekoak, ez? Egunekoak dira Ukrainiako gerra, jaztu dugu Ukraina. Orain denak Gazari begira gaude, ezta? Kongo ere ahaztuta daukagu, baina berdin dio, olioaren prezioa horiek dira eguneko berbak. Eta liburuenak, literaturarenak gauekoak dira. Horiek lotuta daude gure ametsekin, gure amesgaiztuekin. Eta gazteei, bereziki, kendu indiegu utopiaren aukera hori. Orduan nik uste pantaila bihurtzen zaiela droga moduko bat ahazteko benetan zer realitate utzi diegun helduok. Ze izan da 20. mendea? 20. mendea nefasto izan da. Bi mundu gerra. Bukaera izan da Bush presidenteak esaten musulmanak dira munduaren arerioa, mundua erabat leian, borrokan,
Eta literaturak hain zuzen ere, eta itzulpenak bereziki, proposatzen du interesa bestearekiko, ez da? Horregatik 1001 gau itzultzea, gurera ekartzea, edo Fatima Mernissi, edo ez dakit ez, Ala Laswani, edo beste mundu bat ekartzen digute, eta azkenean konturatzen zara, adibidez, ez dakit irakurri duzuen Naguib Mahfouzen Mirarien kalezuloa, El Callejón de los Milagros, zinemara eraman zuten eta Kairon kokatzen den historia Mexikon grabatu zuten. Hau da, Bilbon bide barrietan gaudenok, edo Kairon, edo Marraketxen, edo Mexikon bizi direnak, antzera sentitzen dugu, antzera jekitzen gara, antzera gaixotzen gara. Orduan, gustatu zait, lehen miren aipatu duzuna, irakurketarena. Ze literatura non dago? Poesia bakarrik poesia liburutan dago? Ez dut uste. Arkaizkanok esaten zuen literatur zaleoi geratzen zaigula infiltrazioaren bidea, ez? Literatura egon daiteke iragarki batean, telebistako iragarki batean, edo autobuseko markesina batean. Eta horregatik, aipatzen bitartekariena, liburu saltzaileak, bibliotekariak, irakasleak. Ze adibidez, nik irakurri dudan gauzarik edernetakoa eta gazteentzat oso gomendagarria, utopia pixka bat eskaintzen dielako, Julia Butterfly ez da idazlea, ekologista bat zen, San Franciscon igo zen, San Franciscon inguruan sekuoia batera, enpresak bota nahi zutelako, Luna sekuoiara, 1000 urteko zuhaitz horretara, astebete pasatu behar zuen plataforma txiki batean protestan, eta 2 urte eta erdi pasatu zituen zuhaitzera igota. Ez botatzeko, ez mozteko. Ez mozteko. Kapitolioko presidentearekin hitz egin zuen telefonoz, helikopteroa joaten zitzaizkion bota nahian, haizearekin, erori zen, berak sendatzen zituen bere atzamar puskatuak, katagorri bat zen, ez da, katamixarra, Luna sekoian. Liburu hori, edo Julio Villar mendizalea, ondo ezagutuko duzu, istripu bat izan zuen Alpetan, eta munduari itzuli eman zion belauntzi txiki batean, Epetrel, euskaratu berria da. Eta liburu horiek, arriskutsuak dira, konpromisora eramaten gaituztelako, ez da? Irakurketa eta kultura sakrifizioarekin lotuta dago. Pantaila ez, pantaila da jarri, eta lehen komentatu duzuena, ez da? Zenbatetan jatetxe batera joan eta aurra hor dago, telefonoari gainera, deno jasan behar dugu, ze topera dago jarrita volumena, ikaragarria da. Hori da gaur egungo zera, ez da? Eta orduan kultura lotuta dago sakrifizioarekin. Sakrifizioa ulertu diazu, mailan edo kafe batekin, baina eta poema bat ikastea buruz, ez da? Eta hor izatea, ez? Ez dakit. Denpora apur bat eskaini beharriako. Osea, bueno, oindala urte bita erdi edo, gitxi gora bera, artikulu bat idatzi behar neban, futbolista irakurlei buruz. Bai. Futbola eta literatura bigarren tomoa. Irakurri egiten dute, ez da? Irakurri egiten dute. Bai, eta ia zer irakurtzen daben eta holanda. Orduen galdetegi bat prestatu neban eta erantzun zuten eta askok lotzen eben irakurketa batzuk, bueno, institutoarekin eta beste batzuk ez. Beste batzuk esate eben hasi nintzen benetan irakurtzen, institutotik urten ebanean, eta nik nahi nebana irakurtzen. Irakurtzen hasi nintzenean. Bale, baina institutuak igual emoten dizkizu eredu batzuk, aukera batzuk. Askotan ez dugu irakurtzen ez dakigulako zer irakurri. Sartzen gara liburu denda baten eta ez dakigu zer aditu. Zer begiratu. Ni sartzen askorte inglesean eta ez dute zer ikusten. Osea, olako leku handietan igual ez dozu ezer ikusten gustatuko jatzunek, ez dakizu zer gustatuko jatzunez. Baina beti esate eben gehienok euren irakurzaletasuna lotzen ebela olako momentu lasai batzuekin. Egunean bilatzen zutela momentu lasai bat, institutoan egozanean, etxera heltzen zirenean, sartu gelan, ipini musika purbet eta ordu erdi baten irakurtzen. Edo ohera joan aurretik, eta gaur egun ere ja pertsona nagusiak, batzuk ez dakit ekonomia ikasleak, beste batzuk magisteritza,
beste batzuk batek uste dute neurozientzia dolako zehosare egine bala, eta esate uste, helduko naz entrenamientutik, eta falduko dut eta lotara joan baino lehenago ordu erdi jarriko naz irakurtzen. Orduan, bilatu egiten dut, eta nire eguna, eta nire eguneko momentu asko doaz pentsatzen, momentu horretan, gelditu ingo nazela, eta irakurri ingo dela itxaroten daukadan liburu hori, ez da? Etxean itxaroten daukadan liburu hori. Bilatu egin behar dira pixka bat, eta hori igual irakatsi eta Hori eredua irakatzi egiten da hori? egin daiteke, baina, klaro, behin eginda ez dozu irakasten. Hori egunero egin behar da. Leku askotan gaur egun egiten da goizeko 8:00 klaseak hasi baino lehenago ordu 4 irakurtzen. Hori behin eginda ez dozu ezer lortzen. Edo urte baten eginda. Egin behar da egunero eta egin behar da hainbat urtetan. Ohitura bat bilakatu arte. Nire laneko azken urtea, da hori idatzi indot orain gitxi, egin eban nolako proiektu bat, eta zan, klasera sartu orduko irakurri egiten eban. Poema bat. Normalean poema bat, ze novela bat irakurri eskero, klaro, egunean orrialde bat, urte osoa egongo ginen novela batekin. Orduan, batzutan novela bateko satiren bat edolan, baina gehienetan poemak. Hasikeran ikasleak, ni pentsetan eban ezin izango nebala egin. Hori irakurri neutzon nuntzio ordineri, berak egiten ebala unibertsitatean, astelenetan. Altuan irakurtzen hasi. Eta ni pentsan eban, zelako enbidia, nik ezin izango dut hori inoiz egin. Erratutan nengoen. Egun baten, esan eban, venga, hasiko naz, egingo dut, eta aber zer gertatzen da. Da, oso ondo. Bai. Oso ondo, bai. Gehiago eskatze usten, eta hasi nintzen batxileratoan egiten, da gero pentsatu neban, batxileratoan ondo badoa gauzea, 4. mailan bebai, zehaitik ez. Edo 3. mailan, 14 urtekoekin. Da gehiago eskatze usten, askotan liburua izten eutzien gero ikusteko, zelakoa zan, zelan egoan argitaratuta, zelako letra eukan, edo irudiak, edo koloreak, eta bolan. Da, egia esan, apreziatu egite, hasikeran moskeatuta egozen. Guk zer egin behar dugu, ezerez, zu jesarri eta entzun. Lankide askori entzun dutzat. Karo, 5 minutu gitxiago klasea emoteko. Aditza ez dozuna emoten, edo deklinabidea, edo ortografia da. Bueno, bale, baina azkenean amaituko dabe eskatzen. Ikusiko dozu zelan eskatu egingo daben gaur ez dozu irakurriko. Edo nik irakurri dezaket, eta benetan, eta gaur ez dozu irakurriko. Ez que gaur azterketa da, Hasia ere intzen nuen nola bai. Claro, baina hori ez da egun baten egiten. Azkenean pilo bat irakurri gendun, eta eurek pilo bat entzun eben. Momentu horrek ziren, benetan argi aldatu egiten zen. Eitu ze ondo. Literaturarekiko edo irakurzaletasunarekiko pasio hori erakusten duzu zuek, adibidez, hemen, zure liburuen bidez. Uste duzue horrek ere balio duela irakurle potentzialak sortu alizateko? Hau da, zuk idazten duzunean, edo zer plazaratzen duzunean, irakurle potentzial berri batengan ere pentsatzen ari zara? Bai, noski. Kutsatu nahi dugu, ez da, gure gaixotasuna, ez? Eta nabarmena da, eta Euskal Herrian aipatu beharra dago, batzutan negarrerako joera dugu, baina idazlen elkarteak antolatzen duen idazleak eskoletan kanpaina, ez da? Guk ez genuen idazlerik ezagutu. Behin nik ezagutu nuen ordizian, Pio Baroja ezagutzen zuen musikari tolosar bat, guain ez nez akordatuko, orkesta zuzendari bat. Hau da, batxilergoan ezagutu nuen Pio Baroja ezagutu zuen norbait. Eta gaur egun literatura eskolara, institutora hurbiltzea, idazleok eta ikustea posible dela ez bakarrik irakurtzea, baizik eta idaztea,
Ederra da Azkue lehiaketa, Euskaltzaindiak antolatzen duena, Urruzuno lehiaketa, gazte literaturakoa, sekulako lanak idazten dituzte, gazteek. Askotan irakasle konplize bati esker. Izugarrizko kalitatea, Lubaki Banda eta horrela sortu zen, ezta? Beraz, bai, nik uste, eta gainera, bai, topikoekin lotzen dute literatura, seriotasunarekin, aspergarritasunarekin, eta nire ustez badago horrelako literatura, badira horrelako liburuak, behar bada, ez dakit, ez, filosofian gehiago edo filosofiaren narratiboa ere izan daiteke, ez da? Baina nire ustez, bai, konplizidade hori bilatu behar da. Unamuno begira daukat eta Gasteizko Unamuno institutuan pintada bat egin zuten, grafiti bat, ez? Gaztelania zen eta hala zioen, ez? Decís que tengo pájaros en la cabeza, ez da? Pero los prefiero a vuestras jaulas. Jo, ni geratu nintzen erabat interpelatua, ez? Gazte batek esaten dit, bai, zuk esaten diazu txoriburu, ez da? Baina behitu ze kartzelatan bizizaren, ez? Helduak, ze kartzela, berehala ezabatu zuten pintada, baina uste dut, ez dakit, nire ondorioa da Javier Cercasena, ez da? Azkenean, tertulia asko egin zituzten, hilean behin geratzen ziren lagunak, eta badakizue ardoa beherago, egia gorago, eta azkenean hori da literatura, ez da? Solasaldi bat, zure buruarekin, egilearekin, egileak egin du solasaldi hori gerain bate. Eta azkenean ondorioa zen, bizitzan 3 pertsona beharrezko direla, ez da? Hainbeste afari eta gero, hainbeste solasaldi eta gero. Mediku bat, bizitzen, sortzen lagunduko diguna, hiltzen, sendatzen lagunduko diguna, irakasle bat. Nire ustez hor dago figura ikaragarria, oraindik ere gutxietxia eta irakasle konplize hori, ez da? Eta hirugarrena da ez esango duena. Eta nik uste dut gazteak holakoak izan behar direla. Ez, errealitate honi ez esan behar zaiolako, ez da? Kritiko. Igo behar delako lunara, sekoia batera esateko ezetz, ez da? Eta nire ustez hori oso importantea da. Eta gazteek hori ikusten dute batzuetan guk baloreak eman nahi dizkiegu, ez? Eta gainera batzuetan gezurretan gabiltza. Zentsurak daude kanpotik ekarritakoak eta guk eure buruari jartzen dizkiegunak, ez? Gonzalo Moure kontatzen zuen. Behin eszena batean emakume bat agertzen zen, lotarazi joan, eta maitaleak bidalitako gutuna eskutitza hankartean jartzen zuen. Eta postura fetalean etzaten zen, ezta? Maitalearen gutunarekin. Editoreak esan zion, hankartean ez jartzeko gutuna, jartzeko burukoaren azpian, almohadaren azpian jartzeko. Nola ez dezu bajarriko hankartean, ezta? Nik uste hain zuzen ere, eta berriro diote, barrutik hitz egin behar zaie, eta horretaz jabetzen dira gazteak. Baloreak transmititzen hasten garenean kale egiten dugu. Horregatik, bai, ondo dago irakurtzea denetik noski, azkenean jasotzen ari gara nahi gabe ere, ez dakit, ez? Nola antolatu horri bat, ez? Nola, baina konplizidade hori erakutsi behar zaie, eta hori irakasleek badute. Hemen bertan eskaini genuen, Begoña hemen dago, eta Mohamed laguna ere bai, adibidez Beroki Gorria, gerrako umei buruzko ekitaldi bat, musikariekin, pintoreekin, Bilborroken eskaini genuen mundua loa dagoen bitartean. Hau da, gazteak ikusi dezakete poemetan identifikatzen direla, narrazio batean identifikatzen direla. Eta saiatu beharra daukagu, saiatzen jarraitu beharra daukagu. Eta zuk batez ere saiatu egiten zara, baina kuriosoa da irakurri nuen, elkarrizketa batean, ezango nuke bereziki zaila zaidala gazteentzat idaztea. Eta haiengan eristeko alegina egiten du, baina topikoetan erori gabe. Hori da, nahi bai, adibidez, Laranja Bazaborretan lanean, Joseren historia dago, bibliakoa. Peio Ramirezek txeloarekin eta Felipe Barrandiaranek kontatzen du. Beraz, nik ez dakit nola egiten den, baina telefono hurbiltzen dezu liburura eta QR kodea dago kapituluen bukaeran eta entzun egin dezakezu. Nere amari entzuten nion historia. Beraz, historio moderno batean, baliabide modernoak erabilita, berriro ere jasotzen ari naiz, ze Bibliako historiak harrika bota ditugu.
Gure egia da, behar bada, momentu batean harrika bota behar zela, errekara bota behar zela, baina hor sekulako kultura dago. Nire ustez hori eta, bueno, ez dakit ez, klasiko horiek ez, 1000 gau eta bat gehiago, eta ez dakit ez, Barikoren hilia da, ez, zenbait lan badaude, Odisea, ez dakit ez, zuk horretaz... Bai, nik Odisea 3. mailako ikasleekin, 14 urteko ikasleekin. Bueno, Juan Cruz Igerabidek egindako moldaketa, Eta gero nik Odisea irakurritan neukan erderaz, eta oindala ez urte asko, irakurri neban euskeraz Santi Onandiaren itzulpena, behin irakurri neban, kostatu jatan, neurea, eta hurrengo baten irakurri neban, nire ikasle batek esate ostan, zu zetarako irakurtzen dozu? Lehenago historiak zer esate eban, jakiteko. Eta ondo pasatzeko, eta zelan amaituko zan, eta horre historia zegoan, ez da. Baina gaur egun irakurtzen dut bere bai pentsatzeko, pentsatzen laguntzen didalako, eta batzutan pentsatu gure dodanean, osea, gogo eta egiteko beharra daukadanean, hartzen dut liburu bat, eta ia liburuak zer esate ostan, eta ari horrek nora eroaten dauen. Baina askotan bere bai zelan dauen idatzita, ze alegin egin dauen hor itzultzaileak eta idazleak, hori holan idazteko, ez da? Nik ikasleekin beti tertuliatan irakurtzen dugu. Eta horre bakotxak aukeratzen dau, gehien gustatzen jakona edo gehien identifikatzen dan zatia, ez da? Da horrek lagundu egiten gaitu dan hori hobeto ulertzen. Ze nik ere ez dute gezurrik esango, gauza asko nik ere ez doaz ondo ulertzen. Da askotan eurek laguntzen dauzten niri poema bat ulertzen. Behin gertatu jatan, Kabafisen poema batekin, Erdeldunen esperoan. Ikasle batek ez haustan. Eta azkenean erdeldunak etortzen dira, lastira etortzen. Da egi esan, niri poema hori nik ere neban ondo ulertzen hasikeran eta esaten dut, ez dakit. Zer pentsatzen dozu, nik balones fuera. Zelan esango zen nik ere ez dodala ondo ulertzen. Zu zer pentsatzen dozu, ez dakit irakurri dut behin eta barriro eta da esan dut zen, irakurriko dugu alkarregaz. Eta ia zer ulertzen dugun bakotxa. Ikaslea hori oso ikasle txarra zen. DBH-en errepikatu eban, ez dakit 3. edo 4. maila. Eta ezeban aukeratu Kabafisen 4 lerroko poema bat. 4 lerroko poema bat aukera zezakeen, eta jazta. Da emon el pase. Ez, aukeratu eban ulertzen ezebana, ze berak jakin nahi eban hor atzean zer gertatzen zan, ez da? Da Odisea gazbere hori gertatu jatan, ikasle batek, behin, esan ustalako, nik hemen aukeratu dut, Ulises heltzen danean itakara, eta bere semeagaz topo egiten dauenean. Ikasle horrek, eta esan utzen, eta segetik aukeratu duzu hori, askotan aukeratzen eben hori, baina, pizka bat kanpotik emozionantea da, azkenean, aita semeak aurkitzen dute elkar, eta bar. Baina, beste barik. Eta ikasle horrek ezaustan, nik ere pentsatzen dudalako, noizbait nik hori biziko dudala, eta emozionatu inaz. Eta esan dutzen, eta zegaitik pentsatzen duzu hori biziko duzula. Ni etorri nintzelako Nikaraguatik ona, amagaz, eta aita gelditu zen Nikaraguan. Orain dela 5 urte. Eta 5 urte dira aita ez dodala ikusten. Dauda honetan joango naz, aita ikusten Nikaraguara eta familia ikusten. Eta pentsatzen dut, momentu hori biziko dugula. Momentu horretan, ikasle horrengan ikusi gendun beste pertsona bat. Osea, nik banekian, etorkin asko egozala ikastetxean, batzuk bakarrik etorritakoak pateratan, beste batzuk amagaz edo aitagaz edo familiakoren bategaz etorritakoak, eta familiaren beste zati bat jatorrizko
jatorrizko herrian itxita, ez da? Baina inoiz ez ginen konturatzen hori horregoala, hori zala. Eta bere ikaskideek ere bazekiten neskato hori, Frangeli, bere amagaz bizi zala. Baina inork esan pentsatzen, note dago bere aita edo honek ez. Momentu horretan, ja bestera batera begiratzen dozu persona hori. Danok hasi ziren, eta zelan hitz egiten dozu zure aitagaz, eta ez dozu ikusi 5 urtetan. Eta zer egingo dozu ikusten dozunean, eta da esan dutzen, behitu, liburu hau edo Odisea, gitxi gora bera, duela 2008 urte. Idatzi zan edo, bueno, Homeroke bildu eban, ez da? Baina gaur egun ere, badaukaguz... Bere mesua. Bai, badaukaguz Ulisesak hemen, eta Odisea Telemakoak pertsonalak, bai. beste munduaren beste Bai. partean, ez da? Eta eskara konturatzen. Eta hori bera, osea, nortzuk izango lirateke gaur egun gure gizarteko Ulisesak, Mediterraneoa patera baten zeharkatzen da bena. Ari naiz erlojua begiratzen eta Jesus, Maria eta Jose. Ja, horretatu. Edo Ari zein pasatzen zaldik da baino denbora. arinago egiten du iez denborak esaten zuen jimuk, ezta? Nik azkeneko galdera proposatuko nizueke, zea aholku emango zeniekete irakurtzen hasi nahi duten gazte hoiei edo irakurtzeko interesik eza duten hoiei? Aholku Nik aholkurik ez. olako aholku Aholkurik, zetarako paternalizarik balio dago ez, esatea, eizu nik esaten deutzu dana eta ez nik egiten dodana. Ez, beragaz irakurri. Irakurri beragaz, jarri alboan. Zuk zer irakurri duzu, zuk zer ulertu duzu, zuk zer esango zeunke oneri buruz. Zelan azaltzen dauztazu. Eta nik zer esango dut. Nik uste dute, eta hori ikasleek eta gazteek ere ikusten dabe. Liburu bat irakurtzen dugunean eta irakurketa horretan implikatzen garanean, azken batean, tertuliatan striptease bat egiten dugu. Da nik egin dodaz stripteaseak urtero, pilo bat. Pilo bat. Danetariko hitz egin dugu. Lehenengo maitasunei buruz, sexuari buruz, ez dakit, pobreziari buruz, ekonomiari buruz, danari buruz. Danari buruz, baina beste askatasun bategaz. Orduan, beraz jesarri, eta ia bakotxak zelan irakurtzen dauen, eta bakotxak zer ikusten dauen hor, da azkenean tertulia egunek jai egunek ziren. Bai. Bai, seguru. Bai, nik ados nago, nik ere ez daukat aholkurik. Eta konbentzituta nago, esan ditut, kanpaina publizitario baterako, ez? Liburu bat poltsikoan daramagun lorategi bada, nik horrela sentitzen dut. Baina hori, kanpaina publizitario batean ikusten baldin badut kontrako eztarritik joaten zait. Zerbait sartu nahi duzu. Orduan, ados nago, zuk erakutsi behar duzu, hurbildu gazte hoien gana, behar bada eskaini, jimuk, berak oso okerrez baldin banago institutuan, saski bat eramaten zuen, saski bete liburu, eta bakoitzari bat eskaintzen zion. Hau da, irakasleaia egiten zuen panoramika bat, ez da? Hau, nondik etorri dan, zegoera familiarretan bizi dan, eta gutxi gora bera, gero esaten da baita eta nik konbentzituta nago. Liburuek 2 aldiz bizitzen laguntzen digute. Beste bide batzuk eskaintzen dizkigute, ez da? Errealitateari begiratzeko beste prisma bat eskaintzen digute. Baina hala ere ez nuke aholkurik izango. Esan dugu, tarte bat zabalduko dugula, nahi izan ezkero galdera bat planteatu, seguruenik igual dudaren bat, edo zalantzaren bat, edo kontu, ez dakit, diskutuko konturen bat igual izango zuen kontatzeko edo galdetzeko, osea, zuen txanda da nahi izan ezkero. Lotzatuta, ondo. Bueno, ezkerrek asko etortzeagatik, eta igual geldituko gara orduan Oran Pamukek esandako esaldi, pasatu diet esaldia da, egun batean liburu bat irakurri nuen eta bizitza oso aldatu zitzaidan. Ez dakit zuei gertatu zaizuen edo zuei gertatu zaizuen. Nik ekarri dut Oran Pamuken liburu bat. Ze justo
urte barria hasi nintzen, Oran Pamuken liburu hau. Olentzerok ekarri ostan. Da, Oran Pamuk gaztea zanean, dudatan egon zan, idazle izan, ala pintore izan. Eta berak pintore izan nahi eban, baina, bueno, azken batean erabaki eban, idazten ekiteari, ez da. Eta gero nagusitan, ja hainbat urte pasata gero, sartu zan behin denda baten, erosi ebasan kuadernoak, koloretako arkatzak, pastelak, akuarelak eta holan, eta barriro hasi zan irudiak egiten kuadernotan. Hau da, bere kuadernoen bilduma bat. Da, orduan, egiten ebasan irudiak eta gainean idatzi. Orduan, bai, behin liburu bat ireki nuen eta mundu barri bat zabaldu zidan. Bueno, eta Oran Pamuken liburu bat bada, gehiago, ez da. Baina, edozein liburuk zabaltzen dau mundu barri bat. Bueno, proposamena da Patxi Zubizarretan liburuak zabaltzea edo Miren Bilalabeitia beren liburua zabaltzea eta zuen munduan ere pixka bat aberaztea, aldatzea edo Eta Juan Ramadaria garenak ere. Bai. Eskerrik asko etortzeagatik eta txalo bero bat mesedez. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hemen goian egoteko aukera emote, beti egon azbean, gaur, da lehenengo aldiz, hemen goian dago. Eskerrik asko.